Deba Barrenako eskualdiak irekitako aterpetxea da, Mutrikuko, Deba, Komendaro, Soraluze, Elgoibar eta Ibarko udalak parte hartzen dute aterpetxe honetan. Ona sartzeko bi aukera daude. Alde batetikan pasatu daitezke udaltzen gotikan, orduan bertan arratsaldeko 7:30 arteero aukera daukate plaza bat reserbatzeko, ematen zaie txartel bat, adierazgarri bezala plaza hori reserbatu dutela, eta beste aukera bada ona bertaratzea zuzenian. 8:00-8:30 harrera egiten dugu, orduan atera gerturatzen denari informazioa ematen zaio eta nahi badu aurrera. Ireki zanetikan urriaren 15 gaur arte, gaur dela 22, azaroako 22, guztira etorri dira 67 pertsona. Gehien bat, 46-65 urte bitarteko pertsonak izaten dira. Gehiengoa gizonezkoa, hemen argi ikusten da, 89 gizonezkoak dira eta 1% emakumeak. Gehiengoa etortzen da edo kale egoeratik edo beste aterpetxe batzuetatik eta joaten da kale egoerara edo beste aterpetxe batzuetara. Hemen egon daitezke hilabetean 5 egun. Gero daukagu alerta egunak izendatzen ditugunean, hau da Euskalmetetikan jarraitzen dugu alerta daudenean giro txarra egiten da balako, hau izan daiteke euria, haizia edo elurra edo temperatura baxuak, orduan aktibatzen dugu guk ere alerta eta egun horietxetan ez dira egunak kontatzen. Orduan giro txarra egiten daban egunetan jendia egon daiteke denbora gehiago. Behin alerta hori amaitzen denean guk abisua ematen diegu eta ja 5 egunak kontatu behar dira. 8:00 irekitzen da, arratsaldeko 8:00-etatik 8:30 harrera egiten da, gero 8:30 gutxi gora bera hasten da afariekin eta afaltzeko aukera daukate. Bertan sartzen da ere bai, behin hemen barruan daudenean garbitzeko, beraien erropa garbitzeko aukera, beti ere eramaten dugu registro bat, eta erropa garbitu dezakete eta hurrengo egunerako zikatuta. Ematen ditugu ere bai barruko erropak eta gure nahia da beste erropa batzuk ere bai ematia. Horretaz gain ematen zaie oinarrizko informazioa. Balen esan dizuten bezala gainontzeko aterpetxien inguruan, hor sarreran kortsuan ikusi dugun tabla daukagu informazioarekin bai barren dauden zerbitzuen inguruan eta abar. Eta kasu bakoitza mundu bat da azkenian. Horregatikan ere bai oso garrantzitsua da interbentzioa o pertsona hauekin egiten den esku hartzea izatea pertsonaren baldintzak ikusita eta pixka zentratuta bere behar izanei. Ez nintzateke ausartuko esaten eskala baten zeintzuk diran gehiengoan. Dago jende asko egoera honetatik atera nahi da bala eta ez daukala baliabiderik, hori bai esaten dizut. Eta azkenean 5 egunekin ez da nahikoa pertsona bat egoera horretatik irtetzeko. Orduan oso zaila daukate egoera horretatik irten nahi duten pertsonak aurrera egiteko. Nahi dugu montatu ropero bat, ze asko dira etortzen direnak erropa eta zapatarikan gabe, guk batzuetan gure lagun edo familia eta ingurukoak dakibenez hemen lana egiten dugula ematen dizkigute erropak, baina batzutan horrekin ez da nahikoa, orduan nahi dugu egin deialdi bat Eibarko herriari nahi duenak zapatak, mantak eta neguko batez ere erropak ematea, aukera emango dugu azaroaren 28-tikan abenduaren 2 arte. Ona goizeko 10:00-tik 12:00 gerturatzea neguko dispositiboko atean, timbrea dago, timbrea jo eta gu jaitsiko ginake erropa hori hartzera. Beti ere nahi dugu pixkat garrantzia eman norberak nahi ez duen erropa hori ez ematia, eta ematia erropa duina edo ikusten dana erabili daitekena, eta hori asko eskartzen dute.